Ongi etorri ikusentzuleo Karmailatik saiora. Saio berezia dugu gaurkoa. Areto futbola egingo dugu berba, zapatuan partidu historikoa jokatu zutelako Mondratek eta Eskoriatzak musako lan. Kantxako Armailak beteta, garaipena Eskoriatzarrendako, eurek jokatuko dute playoffa eta taldeko bi ordezkari izango ditugu gaur. Eta gaur saioan zer izango dugun, hemen aurrerapen bat. Horra, aurrerapen bat esan dizuegu Areto futbolari partidu horri eskainiko diogu gaurko saioa, bigarren B mailara igotzeko playoffen borrokan izan ditugu asteburuan Debagoieneko bi ordezkari eta Eskoriatzarrak izan dira hobeak utz eta bi gailendu ziren zapatuan eta taldeko bi kide ditugu gaur gurekin. Mikel Alkaide entrenatzailea, Aratz Kortazar kapitaina, lehen esan dutzuet ondiokan irribarria agotik kendu ezinka. Ikusi ditugu irudi batzuk. Ze oroitzapen dauketzu zapatukua, ez bakarik Eskoriatzarrendako, naiz eta Mondratek galdu nik uste dut, lehen behibili gara aipatzen Areto futbolak urten daubela irabazten eta oso gutxik esango leukie, oin urte gutxi, alako norgehiagoka bat, alako kategoria baten eukial izango geukela baiara hontan. Bai, bueno, egisa esan lehen esan dut zuan, indala 5, 6, 7 urte, igual jente askok bezak izen zesane Areto futbola eta behitu, 7, 8 urte hostien, holako Areto futbolan dako izen da festa bat egisa esan, eta horrelako partidua bizitzia lehenengo pertsonan, bai Eskoriatzarrendako, bai Arrasatiarrendako eta baitxa Debagoieneko Areto futbolan dako izen da pasada bat. Aratz, aurreko hastian hitzordua engauen goiena papelerako zeuekin eta Mondrateko Xabi Gorroñagoitia eta Julen Otxandian izan izien geurekin, hainbat gairen gainean ingauen berba, euretako bat zapatuan ze giro egongo zan Armailetan, bigarren partidu bat hor jokatuko zala eta aurreikuspen guztiak txiki geratu die. Bai, egisa esan, nik 16 temporara eramaten dut Eskoriatzan eta urten moduko afizio hain potente eta gogo hori eta gazte mordoa eta atzetik, bai gazte bai zaharrauak bedienak, bertan animetan ikustia oso posgarria, ez? Partidua arratsaldeko 6:30etan hasi zeuden, baina ordubete lehenau kantxan ez dakit lekurik zauen, Mikel. Ez, gu aiagoitzen Mondrateko egoina pultsoa lehenau, ordu eta laurden partidua hasi baino lehenau, eta normalen itzen du jokala isa joaten die bestuarixora, erropi aldaketan eta gu gurten gitzen kantxara, eta gu kantxara sartziaz bat, hasi izan jentia Armailetara sartzen, Eskoitzatik etorri izan jente pioa sartzen hasi izan, eta 10-15 minutu berandu gradia izisa beteta zauen. Kalentamentuan gradia bete-beteta zauen da sekulako girua. Hori kantxa barruan, baina aurretik, Musakolako kaleetan bertan, harrera egin zieten Eskoriatzako zaleek Eskoriatzako jokalariei eta Mondrateko zaleek Mondrateko jokalariei. Hauetxek irudiak?
Horra partiduaren atarikoak, giro ikusgarria partidua hasi aurretik, imaginatu gero kantxan ze bizi izan zen, eta bikote nabarmentzeko hasteko salien jarrera, ez? Bai Eskoriatzatik etorri ziren saliak, baita Montrateko saliak, partidu poli bazan, danak elkarrekin, hasiera baten, bakoitza bere taldia babesten, giro honian, eta benetan olako kirolitzordu batek, euki behar dituen osagai guztiekin, saltza pixka bat, baina errespetuz eta inungo problema barik. Bai, ni lehen esan dutzu amoruen guk eurekin harreman oso ona daukou, gainera Mondraten gure Eskoitzako jokalari hoi pilo badaz, harreman oso ona dauko eurekin, eta aurten gainera indala 2 hilabete inguru Kevin Barrakak deitzu duzkun, favore bat eskatzeko, arazu esan, eurake kategorisa oso azkarriko dienez, ez daukie entrenatzaile titulaturik. Entrenatzaile badaukie, baina ez daukie titulo. Maila nazionalean entrenatzeko. Maila nazionalean entrenatzeko eskatzen dau bien titulo hori. Eta justa aurten Iker Monira zala talde hontako entrenatzaile aurreko temporaldixan, libre dauen esaitza izendalako, bere entrenadore titulua itxidotzau, eta eurak asko eskertu duzkue, eta gu laguntzeko pres gaz beti, gure helburua dalako apur batez, gagoieneko areto futbolai apur bat bizitza emutia. Joan gaitzezen partidura, segituan ikusiko dugu partiduaren laburpena aurretik utz eta bi, ze oroitzapen dauketzu, zelakoa izan zen partidua, kanpotik detaile txikinetan nabarmendu zitzien zeuek bereziki, eta esango neuke, txamponaren aldia, Eskoriatzaren alde jauzizala, baina ez gauen ikusi kantxan, lehenengo zatizan errespetua ondixia, bitaldien partetik, eta detaile txikinak izan ziela erabakigarriak zuei, momentu puntual batzuetan zuek jakin zozuen zelan jokatu, eta jakin zozuen ate aurrian asmatzen, baina etzala egon nagusitasuna ondirik, indarrak oso parian. Bai, azkenien basak egun intensidade handiko partidua zala, eta detailetan egon bizala, esan duzuna. Eta hori zen, jokaldi baten sartu gauen lehenengo gola, bigarren zatixen ja, lehenengo zatixen egon zan parekatuta, atezainak eukizabien kriston garrantzisa. Sekulako, partidu nabarmentzeko moduko partidu. Bai, kriston partia zuen zabien, eta teuren gatibe asko da, ez? Gero atezain jokalaiz atera zabien lehenengo gola nostien, eta ondo jakin gauen defendiruten, eta hor heldu zen bigarrena, eta gu behia ustuen ginen, ez? Azken nien tensiño guzti hori, ez? Azken nien... Zaila izaten da, Mikel, olako partiduak planteetia, badakitzu asko dauketzula galtzeko, eta hasierako minutuetan hausart jokatzia oso zaila izaten da, ez? Bakoitza hasiera bat ementzat, kontrarizoari neurrixa hartu eta... Bai, oso zaila da, guk planteamentu garbixa geuken, importantiena zala ondo defendirutia, eurak kalidade handiko jokaleixak eta daukie, disparo oso potentiakin, da guk planteo gaben apur bat empatiak balixo zozkunez, esango da, defentsan oso gogorre aritzu imiko gitzela partido zuen ziar, eta gero eukitzen gauen okazin horrek aprobetxau, eta nik uste horrela ingauela, gero zuk esan oso moruen atezainak sekulako lana inaubien bixak, eta, zorionez, bigarren zatixan odei pezinean golakin aurretik jarri gitzen, karo, 2 goleko margen horreaz, askoz be lasaixa ongitzen azkenengo minutu horreitan. Eurak arriskatuen bihar zabien, arrisku horreik hartu zituzten, eta horrek zuei, bigarrena itxeko aukeria emun zuten. Hori da. Hauxe, partiduaren laburpena, honena laburpena zeuek be ikusi alizatia. Egun handietako giroa izan zen zapatu arratzaldean Areto futbol derbiaren bueltan Musakolako kantxan. Partidu historikoa inoiz ez du hartu Musakolako kantxak, alako mailako eta zaleek alaxe erantzundako Areto futbol partidurik. Azken partidua taldeko Mondrateko ordezkari Joseba Palaziosendako Eskoriatzako elastikoa jastea ere badaki zer den jokalari horrek, eta alaxe partidu berezi horrekin amaitu du Josebak futbol ibilbidea. Ez da inundik inora itzordu makala izan, ez da gutxiago ere lastima. Josebak berak partidu amaieran aitortu zigun moduan, pastel horri ginda falta izan zitzaiola. Diogun moduan, norgehiagoka historikoa 3. mailan, bi taldeak lehian ligako azken partidua, bien arteko derbia, Mondrateren eta Eskoriatzaren arteko derbia, eta jokoan zegoena playoffetarako txartela.
Bigarren B mailara igotzeko txartela zegoen jokoan armailak ikusten ari zarete Musakolako kantxa topera beteta eta kantxan jokoan Mondrateren partetik Jonathan Barrionobo, Ander Eriz, Jokin Zeziaga, Mikel Elizaran eta Iker Uribezalgo. Hori, hasierako bostekoan Jonathan atean, Eskoriatzan partetik Aratz Kortazar, Jokin Murillo, Jon Ugarte, Unai Garita Onaindia eta Kimetz Zabala. Kantxan, Jokin Murillo atezaina eta hasieratik errespetua handia bitaldeen artean, lehenengo zatian golaukera gutxi, atera egindako jaurtiketa batzuk bai, baina eraso ondo egiteaz baino ondo defendatzeaz arduratu ziren lehenengo zati hontan bai Mondrate eta baita Eskoriatza ere. Kantxan tentsioa, diogun moduan asko zegoen jokoan, eta joko gogorra egon bazen ere, alegia intentsitatez jokatu bazuten ere, inungo momentuan etzen keinu txarrik egon, inungo momentuan etzen jendea berotu, eta sekulako erakustaldia eman zuten bai jokalariek eta baita armailetan batu ziren zaleek ere, Areto futbol puntako partidu batek, alako kirol jai batek zelakoa izan behar duen. Eskoriatzak errebantxa gogo zeuden izan ere lehenengo itzulian Mondratek irabazi egin zuen Manuel Muñoz kiroldegian, horrekin batera baina Eskoriatzak 2 puntuko abantaila zeukan sailkapenean. Izan ere azken jardunaldian Durangarren kontra irabazi egin zuten Eskoriatzakoek etxean, Mondratek berriz barkatu egin zuen Elorrion, berdindu egin zuten Bizkaialdean eta arrasateko indako garaipena. Horrexek balio zuen Eskoriatzaren dako berriz nahikoa zen partidua berdintzea. Ondo Askoitzako atezaina hor, geldik eta hori egiten, puntako geldituak egin zituzten, bai ate bateko eta bai besteko atezainek, ikusten ari zarete, eraso jokaldietan, bi taldetako ordezkariak, baina diogun moduan joko taktikoa bai, baina bereziki intentsitatea nabarmendu zen lehenengo zati horretan. Mondratekoak erasoan kornerra eskerregaletik ateratzeko gertu, baloia loratuta, errematea desbideratuta kanpora. Eskoriatza bera, atzetik baloia, jokoan jarriz. Iker Uribezalgo ganka sartu, baloia lapurtu, erremate hortara iritsi egin zen Mikel Elizaran, ondo erantzun zuen. Atezainak, Jokin Murillok, lehenengo zatiak etzuen gehiagorako eman eta azarretu egiten zen hor Jonathan Barrionobo Mondrateko atezaina lehenengo zati hortako aukerak ez dituztelako gola egiteko baliatu. Bigarren zati osoa geratzen zen eta bigarren zati honetan etorri ziren golak, Eskoriatzakoen golak. Mondratekoek jarri zuten baloia jokoan lehenengo jokaldian, eskerregaletik baloia urrunduta joan zen Aratz Kortazarren jaurtiketa, Langara hortxe izan zuen Eskoriatzaren lehenengo abisua Mondratek. Mondrate baloiarekin eskuine galontan, jokoa irekia zorrezin daiteke baloia galdu Eskoriatzak aukera polita jaurtik eta ondo sartu zuten Mondrateko atzeleriek azken unean hanka, baloi hori kanpora desbideratzeko. Irudietan Oier Gaztainaga kantxa usten mina hartu zuen aurreko jokaldi batean, Zorigaiztoko jokaldia, ezin partidua jokatu zamaitu, Eskoriatza erasoan sekulako jokaldia eskerregal horretatik. Ez zuten baina bat eta utzekoa, hobeto esan da utz eta batekoa egiteko aprobetxatu, urruneko jaurtiketa ondo Eskoriatzako atezaina, baloia kanpora desbideratuz. Eskoriatza orain atzetik, baloi hori jokatuaz. Adi hemen datorrelako, utz eta batekoa eskerregal horretatik. Pasea horpoz atzera utzi eta horra eskerrankarekin egindako errematea barrura utz eta batekoa zailena egin zuen hor Eskoriatzak garbi zegoelako. Partiduak ez dituela gol asko izan behar eta lehenengoz lortu zuten hor Eskoriatzarrek Mondratekoen atea zulatzea. Lehenengo gol horretako egilea Odei Pezina, 28. minutua zen horra errepikapena, baloia zetorkion moduan eskerrankarekin jaurti eta atezainari justuan pasazitzaion hankapetik. Diogun moduan lehenengo kolpe erabakigarria emana zeukan hor Eskoriatzak, azken minutuak ziren. Azken minutu horietan Mondratek erasora egin beharra zeukan partiduko ordena erabat galdu eta
berdintzeko apustu sendoa egin behar zuten eta horrexegatik erabaki zuten. Atezain jokalariakin jokatzea, alegia Mondratek eraso egiten zuenean euren atezaina ordezkoen aulkira joaten zen, beste jokalari batek bere lekua hartzeko eta defendatzea tokatzen zenean irtetzen zen atezaina. Horri baina ez zioten etekin atera Morek, horra. Ze gutxi behar izan zuten hor partidua berdintzeko. Kontrara Eskoriatzakoek jaurtik eta kanpora. Partidua erabat erotuta zegoen, kontrol gabe. Mondratekoak erasora, hortxe aukera polita. Bigarrena egiteko hortxe ondo bikain Mondrateko atezaina. Ondo eutxizion hor Jonathan Barrionuebok Eskoriatzakoen eraso jokaldi horri. Horra ikusten dozuen moduan elastiko hori horrekin. Jokalari horrek adierazten du zein den atezain jokalaria kasu horretan. Ondo, ate batetik bestera, atezainak nabarmendu egin ziren zapatuko partiduan Mondratekoak epailearekin berbetan. Ordurako Eskoriatzakoak utz eta bateko hori gara ospatzen, garaipenetik gertuago zeudelako. Azken minutu horietan, tentsioa, txartel horia, Eskoriatzako jokalariari hor denbora galtzearren. Mondrate erasoan, ezkere galontan. On aukera, errematea ezin, Gorroñogoitiak nahi moduko egin. Baloia Mondratekoek lapurtu, ostera ere Eskoriatzakoek lapurtu eta kontraeraso azkar horretan errematatu zuten. Eskoriatzakoek partidua utz eta bikoa. Jon Ugarte golegilea, kontrarioek baloia galdu eta kontraeraso azkarrean ordurako atezain gabe zeuden Arrasatearrak erasora etorrita eta aukera horretaz baliatu ziren Eskoriatzakoak horra errepikapena utz eta biko hori egiteko. Bakarrik atea utxik zegoela egin zuten jaurtiketa hori eta ze keinu ona hori Mondrateko jokalariena, naiz eta markagailuan atzetik joan, naiz eta partidua amaitzearregon 29. minutua zelako Julen Urrutia taldekideei burua altxatzeko, burua gora esaten zien. Geure esku zegoen guztia egin dugu partidua irabazteko, keinu polita hori esanguratsua arro egoteko moduko denboraldia egin dutelako. Azken minutu horiek geratzen ziren, bat eta bikoaren bila Mondratekoak eta hortxe adirazi zuen epaileak partiduaren amaiera. Eskoriatzakoak ordurako ospakizunetan zeuden, eta horra, utz eta biko horrekin, Eskoriatzak irabazi du derbia, Eskoriatzak jokatuko du playoffa eta arro egoteko moduko denboraldia egin du aurten lehenengo 3. mailan jokatu duen Mondratek. Ezin izan dute eurek playoff horretarako txartela lortu eta Eskoriatzak beteko du toki hori merezimendu osoz. Afantxok lortu du liga irabaztea 75 punturekin, Laskorain, Antiguoko eta Eskoriatza joango dira playoff horretara, 4. postuan sailkatu da Eskoriatza, postu horrek ematen zuen playofferako eskubidea, 5. postuan sailkatu da Gora eta 6. izan da Mondrate. Mondratek 54 punturekin amaitu du denboraldia, jokatutako 32 partidutatik 16 irabazi dituzte eta 6 berdindu. Eskoriatzak 32 partidu horietatik 18 irabazi dituzte, 5 berdindu. Partidu bat gehiago galdu du Mondratek, Eskoriatzak baino. Zorionak bi taldetako ordezkariei, zorionak Mondrateri, Eskoriatzarekin oraingoz gozatzen jarraituko dugu diogun moduan, onena datorrelako playoffak datozelako. Hori bada, oraindik playoffak geratzen dira, segituan egingo dugu horren gainean berba, baina partidu ostean zenbait protagonista ekarri genituen kamara aurrera, eta hoxe kantxan bertan jasotakoa. Haze partidu hor. Bueno, bai, partidu zaila izen da, emozio askokua, bi afizioak egon dia oso animauta da, bueno, egiz esan horrek guri animau itxesku da, apur bat barruen daukune hori ataratzeko, ez? Partidu zaila, bisok geuken gauza asko irabazteko erogaltzeko, eta orduan oso seguro saiatu gara jolasten,
ez dugun akatsik egin eta partidu oso parekua, intensitate handekua, emozio askokua da, azkenien guk lortu izan du eukitxun aukerako beto aprobetxatzen da, azkenien etxera emaitza. Urrengo partidu besti perrexak izango eta asek landu biku da zatik ez irabazteko pentsakeriakin da bigarren bere igotzeko goguakin. Ondixe izango litzake. Bai, azkenien 10 urte daroiegu futbolien ekipoko kide askok eta beti lan asko indu, dan aurreko egunien nire Mikelek esaten nuen moruen, entrenatzaileek esaten nuen moruen, oin furtua jasotzen gabitza. Bat emozionau itzen da, apur bat 10 urte eta gero ikusten lortu izan dula hain gora egetia. Lortzen ez pube, gehatu da izela esperientzia bat moruen. Esto es un sueñito que tenemos de hace tiempo, trabajo. Lo bonito de todo esto es que el 80% de los niños que están trabajando en el equipo empezaron en la escuelita y gente del pueblo, y es un orgullo. Creo que allá en el pueblo hay un sentimiento de pertenencia hacia el equipo, hacia el club, la gente se está enganchando y creo que es para sentirnos orgullosos y felices donde hemos llegado. Depende de nosotros jugar aquí, y creo que hoy ha ganado el fútbol sala, hemos ganado todos, porque aparte del resultado, creo que nos ha tocado la cara, creo que la afición ha estado de 10, el partido ha sido limpio, ha habido alternativas, un ambientazo maravilloso, y creo que hemos ganado todos, a excepción de lo que toca, y hemos dado un pasito más y todavía nos queda camino por recorrer y a seguir soñando, que no hay otra. Jokin, bukaera arte saiatu zaita, ez da posible izan? Bai, hori da. Bakarri balio zauen irabaztia, eta saiatu ingare, baina eurako beto jolastu dabi eta merezin dabi partidua irabaztia. Ze sentimentu doin? Pena, kriston rabizia, zan partido bat irabaztia eta hor geneukan, alata behin gau kriston temporada, da horregoteko, baina ontxe tristura egiz esan. Zela bizi izan duzu partidua, girua, jendia? Benetan jendia, esatia eskerrik asko danoi, etorri esen danoi, arrasatekoak eta eskoreatzakoei, izan da nire bizitzan jolastu duten partidoi politxena, nahiz eta galdu hori esan inbierda, esan dana beteta, jolastia minutua zan, emozion máxima eta eskerrik asko jende guztia eta benetan, bihotzez. Azkenian, nahiz eta rivalitate hori egon, gero kirola azkenian kirola da, eta horrela izan bida, ez dugu gura besta partio batengatik jendia zerretzia eta hori guazkenean disfrutetako gaz eta eurak bai. Joseba, garaipena bakarri falta izan da, dana borobia izateko. Bai, garaipena eta hori azkenean beste bi partio ni disfrutetako, gaur izan da azkena eta beti oso posik, Mondratetik hasi nintzenetik, oin arte eta 10 urte izan dira eta superposik. Putadia gindia falta jaku hori playoffen sartzeko, baina Ilusio berezia ingotzun, ez da zure azkeneko temporadan taldia hor burruka hortan sartzea, ez? Bai, azkenen beste partido disfrutau eta, nik askotan pentsau dut, nik hasi nintzen Areto futbolian eskoitzan, hon nintzen 3 urte, eta gero Mondraten bukatu eta azkeneko partido eskoitzan kontra jolastia, kristona. Eta hori irabazi inbiegi bagauen, oso ondo, baina, azkenien oso posik ekipokuekin, eta Txapela jarriotzu, homenaje bat indutzu, bukaeran mantea bintzau, oso polita. Bai, jode. Azkenien familia bat gare, etortzen gare ona eta disfruta bitxango entrenamentutan, eta hori azkenien oso zaila da, eta 10 urte egonaz eta oso posik. Kriston peniakin, baina ha llegado el momento. Jarraian, segituan jarraituko dugu Eskoriatzako ordezkariekin berbetan, baina hemen galtzaileekin, kasu honetan Mondratekoekin egindako omenaldi txiki bat.
Horra bada, Arrasatekoek dagoeneko amaitu dute denboraldia eta hemen gaur geurekin daudenei oraindik onena geratzen zaie. Baina playoffaren gainean berba egin aurretik, astelenak gaur, honezkeroe bixamonak gaindituta, ze partiduaren atarikoak ikusi ditugu zelakoak izen ziren, ez da nahi pentsetia partiduaren ostekoak eskoitzan zelakoak izen ziren. Bai, bizton afizinua bebai, zapatua luzatu izan. Zapatua luzatu izan apur bat, eta bueno, Junkar arte egon ginen, dano batera, eta ospatu gauen super gustora. Ilunkerar arte da, ilunkerar arte, ez da goizaldera arte. Ez da gindun geratu zango zia. Baten batzu goizaldera arte, nik uste dut egon ziela, eta... Bai, egon ziela. Lehen esan duzte zu, ez da, Mikel, pixkat partiduaren ostian, bueno, aste osoko tensinua, urduritzasun horreik, gorputza berakadia eukitzen dago eta... Ja, partian ostien nizto relajao initzela, da energia bari geratu nintzen guztiz, eta hori, honekin afaldu nagoen, Andonine soziain afaldu, trago pare bat hartu eta da etxera fangitzen. Bueno, partidu ostekoak, ero partidu osteko tarte txiki bat behintzat, hauxe izan zen. Hortxe bada, playoffera sailkatzea behar den moduan ospatu behar dela. Eta, Mikel, Aratz, asteburu honetan playoffa zer daukagu horren gainean esateko, liderraren kantxara joango zarete, hau ez da bukatu, onena geratzen da, baina aurrian doketzuena, Mikel, ez da izango bat perresa. Ez da izango. Bueno, ja hemen gazela, garbi dago helburua irabaztera fatia dela, eta, suerte apurtxo batea ez da lan txukuna inaz, haber lortzen dune bigarren B mailarako txartel hori eskuratzia, baina garbi daukuna da, igual eurendako igual obligazio badana, guretako azkenien ilusio bada, eta ilusio handitxakin ebaketan dutzen partidua, eta zai izango da, baina lehenengo itzulixean irabazin gauen, así que posible da, orduan. Posible da, hori seguro. Zase, Afantxo, Laskorain, Antiguoko eta Zueik. Zueik jokatuko dozue lehenengoaren kontra, eta partidua birabazten baldin badozue, horren bestez gauzak ondo urteten baldin badabe, gutxienez beste bi hastian lanak dauketzue. Hori da, bai. Nik emaztiak esaten duz, toporretan gure da la fama, baina nik esatetzat, astetik astera eta ez goiez. Eta ingo hastien nik uste dut ez goiez elabe. Segura. Mikel, noiz da partidua eta nun? Partidu izango da Zapatuen, Zazpiretan, Pasaiako kirolde izan. Eta alakotan, sarritxan esaten dago, ezta? Klubak autobusak jarriko ditu, komeni da autobusak betetia, eta ia saliak animatzen zareten, zuek ez dozue, bi errolakorik. Honezkero eskoriatzak, bi autobus bete ditu. Hori da, atzo sare sozialetan ipinaren anuntzio bat esanez, klubak ipiniko zitula autobusak eta uste gaur guerdirako bi autobusia beteta daz, hirugarrena ipiniko eta laugarrena bier badabe, laugarrena. Tope. Oso oker espaldiman abil, osteguna arratzaldeko zazpirak da izena emateko azkenengo eguna, horren bestez partidu hori bertatik bertara jarraitzu nahi baldin badozue, eskoriatza ikusi nahi baldin badozue, lideraren kontra bere kantxan jokatzen, esan dugu Pasaian. Hori da. Pasaian, partidu hori, Zapatu arratzaldean, bikote, mila esker gaur geurera etortzearren, zorionak oinarte indakuagatik, baina sorterik onena batez be, eta helburuak betetzen fan, ia asteburuan, liderra mendian hartzen duzu. Eskerrik asko. Ikusentzuleok, hause gaurko saioak eman duena, dagoeneko ordu erdi joan zaigu, egan egin digu denborak,
baina gaurkoan Areto Futbolak ordu erdiko saio berezi bat merezi zuen eta halaxe egin dugu. Datorren astelenean kirol kontu gehiago Armailatik saioan. Ondo segi.